Euskaraz? Bai, euskaraz. Bai, gaurkoan adierazi nahi genuna zan pixka bat larunbatean bertan Bilboko kaleetan berretsi genuena. Lehenik eta behin berriro ozen esan nahi duguna da astelena izan da eta Josuren egoera gero eta larriagoa dela. Eta egoera hau larriagotzen joatea egunetik egunera ardura edo arrazoi bakar bati erantzuten diola. Eta ez da inondik inora Josuk izan duen gehiagikeri bat edo bere, baitzik eta han garbi izan genuen bezala baldin eta gobernu espainolak egun eta Euskal Herrian bizi dugun egoera berriaren aurrean salbuespenekoa dan gartzela politika aplikatuko ez balu, Josu ez litzateke egoera honetan egongo. Josu zein gartzeletan dauden 500 lagundik gora, zein inkluso gu geu ere ez gitiateke aziurrenik goze greban egongo. Beraz hori lehenengo ideia hori ditzateke, arduradun nagusia gora honena da, duela 7 urte aske utzi behar izango duken gobernua, beraz. Horrekin ere esaten genuen, eta etengabe eta behin eta berriro salatu badugu are, Josu kalean egon beharko luke aspaldidanik. Honekin esan nahi duguna guk badakigu eta aintzat hartuta auzitegi nazionaletik etorri diren galdeketak gaur bertan egon beharreko informe guztiak edo dena delakoak guretzat aitzakiak edo luzatzerako besterik ez zirenak auzitegi nazionalean daudela. Beraz, gaurkoan bertan auzitegi nazionalean epaileak erabaki bat ez hartzeak erantzun bakarra izan dezak. Eta erantzun bakarra edo arrazoi bakarra da handik eurek egoera hau luzatzeko erabaki hartu dutela, besterik gabe. Tamalez, krudelkerian oinarritzen den erabakia hartu dutela. Bigarrenik esaten genuen, egun hauetan tamalez ikusi dugu hainbat hitzetan goze grebaren kontrako hitzak edo farrak edo atera direla. Guk argi eta garbi izan nahi duguna da, gure jobia, Josuren jobia, ez da goze greba egitea. Goze greba tamalez borroka latza da, guk hemen gaudenok 11 egun egin ditugu gaur, Josuk 13, ahuldadean nabarmena da, eta Josuren egoeran gainera, bera, goze greban egonda bera badaki gainera hiltzear dagoela, ez diola bat ere honik egiten. Eta goze greba bat egitea, egoera bati besterik ez dio erantzuten, eta da eskubideen aldarrikapena. Eskubide horiek lortuta badaude, eskubide horiek errespetatzen badira, giza eskubideetaz ari gara azken finean, ez ditzateke zertan halako borrakaldi latz eta arriskutsu hauek hartu beharra. Eta hirugarrenik eta bukatzeko berreste askotan esan dugun hortan. Josu kalean egon behar du berehala urgentziaz, gero eta urgentziagoa da bere askatasuna, bere osasun, bere bizitzagatik. Ez bakarri Josu baizik eta guk dei zabala egiten diogu egunero bezala, euskal jendarte osoari, eragile guztioi, benetan guztion artean goazen adostera, konpromiso zehatzak, hau berriro inoiz gerta ez dadin. Berriro ere eta gatazka politiko honen ondorioz hilketarik egon ez dadin. Gure esku dago eta gu hori berretsi besterik ezin dugu egin. Eta horrekin batera berrestea Josu askatu arte, orain arteko mobilizazioekin jarraituko dugula, eta horretan ere jende guztia parte hartzera ditzen dugu.